Bueno, egun ondan hori, udauzteko lehenengo musika eskolako batzordari hasiera emango deutzagu. Eta, bueno, lehenengo puntua jorratuko dugu, izango litzateke, aurreko bileraren akta onestea. Ez dugu ekarpenik jaso, beraz, ointxe momentuko ekarpenik ez balego, aho batez onartuko genduke. Ez dago, beraz, aurreko aktaren bilera onartuta geratzen da aho batez. Bigarren puntura, musika eskolako lanpostuen zerrenda barria onartzea, deialdiagaz batera joan jatzue txostena, hemen gauza pare bat dira aldatzen direna, alde batetik musika irakasle biren arteko dotazioen ordutegia aldatzea, langile bat jubilatu egiten jaku, justo ointxe urriaren hasieran, eta egiten duguna da, dagoneko lanean, plantillan, postu fiko baten daukagun irakasle bateri, ordutegia igo, eta, eskolak dokan helburua danez, musika eskolako irakasleak polivalenteak izatea, ez bakarrik gauza bat bakarrik emotea, postu honek dagoeneko polivalentzia daukanez, oneri igo egiten jako 100%, eta jubilatu egiten den postuaren jardunaldea, permutatu egiten da besteagaz, 162 bajatu. Eta egiten den beste aldaketa izango litzateke, postu barri bat sortzen da, dagoeneko egoan persona bat lanean, eskolan, bere jarduna ondino beharrezkoa dela ikusten da eskolan, eta orduan egiten duguna da langile honeri finkotasun bat bere lanean emoteko asmoagaz eta gauzak txukuntzeko asmotan, postua sortu egiten da musika eskolan, ezta? Liburutegiko laguntzaile, liburuzainet laguntzaile postua sortu egiten da. Eta, honek bere sindikatukaz prozesua ja landuta dago, eta postu barri hau balorazio komiteak baloratuta dauka, beraz, txostenean daukazue informazio guztia, zehatzagoa gura badozue. Baina, labur bilduta hori da. Bai, Ibon, mesedez? Batetik, joango nahi apurka ondo azatzen zen. Batetik, hor erabakitzen den lanpostu bat, 100-162 pasatzen da, jubilatzen den langile batena. Hori beteko da? Bai. Hori beteko da, hori betetzeko konpromisua dago eta... Bai. Gero, beste lanpostua pasatzen da, 162-tik 100-ra, ondo deritzogu, gitarra irakaslea izatetik, musika irakaslea pasatzera, baina balio aniztasun horretan, suposatzen dugu gitarra jotzen jakingo duela. Bai. Karo, igual ez daki gitarra jotzen, ez dakigu nola bermatzen dan, edo nola gauzatzen dan, zabalago den deitura horretan musika irakaslea, gero musika irakaskuntza edo musika instrumento zehatz baten irakaskuntza. Hori ez dakigu nola bermatzen den edo nola gauzatzen den. Azalduko dutzut? Bai, eta gero ja zer bestea. Bai, izatez gaur egun 162an dagoan persona, postu horretan, dagoeneko bada musika irakaslea, eta hain zuzen postu horretan okupatzen dagoan persona hori gitarra irakaslea da, eta era berean musikoterapia irakaslea. Beraz, gitarra irakaslea, gitarra klaseak bermatuta dagoz horretan. Eta izatez, momentu honetan aldaketa hau eginda, jubilatzen den personaren postua momentu honetan kontratu errelebo baten dago, eta orduan ordu kopuruak ez dago
kontratu erreleboen orduak ez dira osotasunean emoten, urte osoan zehar, ordua bermatuta dagoz, baina zati baten metatu egiten dira eta gero gitxitu egiten dira. Eta orduan, era honetan lortzen duguna beda, osta bere ordu gehiago eukitea disponible esan dagigun klaseak emoteko. Ordu kopuruak momentu honetan, haumetik aurrera, igo egingo litzatekez bai baterako, gitarrarako, zein musikoterapiarako. Bale, orduan utxi geratuko litzaken enuneko 72 horik, betetzeko asmoa daukazue, epe laburrean. Hau boskatzen den momentutik, ja ostaberaziko ginateke, lanpoltzan prozesuek kudeatzen, hori egiteko. Bale, gero, beste postuaren inguruan, lanpostuaren inguruan, zalantza ez dakigu pertsonari nola kontratatu zen, ondo deritzogu, egoera prekarioan edo finkotasun bat ez duten langile publikoen lan baldintza finkatzea, baina beti ere kontuan hartu behar da baita ere pertsona hori nola heldu zen lanpostu horretara, nola izateko. Hori da, jakineko genuken gauza bat, baina gero kezkatzen gaituen beste gauza bat da, bai, hirugarren hizkuntz eskakizuna ez deitzen zaion lanpostu horri, baina ez zaio jartzen derrigortasun data. Beraz, derrigortasun data hor jartzen da, oposaketak deitzen direnean jarriko zaiola derrigortasun data. Karo, noiz dituko dira oposaketa horiek? Horren jartzen du legeak ahalbidetzen duen, noiz aurre ikusten duzuen hori, eta zergaitik ez diozue lanpostu horri derrigortasun data jarri, naiz da hau izan, berri zait, 2030 urtean. Azalduko dut. Aziratik, hau izan zen bere sasoian, ez dugu goratzen 2006an, kontratatu zen persona hau, momentu horretan egon zen programa temporal baterako, aldi baterako programa baten behar izana, eta momentuan egon zen prozesua, aukeraketa prozesua beste batzutan egiten den moduan, eta hor geratu da lanean. Aldikako hau ja ikusi dugu nahiko estrukturala dela, behar izana estrukturala dela txostenean irakurri baduzue jasotzetan moduan, eta orduan hori da egiten duguna da. Egoera hau erregularizatu, errepetean sartu eta ja finkotu. Eta orduan ja behin sartzen denean, eskolako beste langile moduan egongo da, edo zein udal langile moduan, errepete baten sartuta, eta baldintza eta egoera berean. Perfilaren inguruan, momentu honetan lanean dagoan persona horrek bigarren perfil eskakizuna dauka, ikasten jarraitzen dago, bere helburua bada 3. ataratzea, eta zergaitik ez dutzagun jartzen momentu honetan, esan dugun moduan erregularizazio bat da, egoera diferente baten dagoan persona bateri egonkortasuna eta errepetean sartzea da helburua, eta, zergaitik, politika linguistikoaren plana teorian datorren urtean amaitzen da. Orduan, epea jarriko bagendu ja 22ko izan beharko leuke. Eta momentu honetan ez dauka denporari persona honek perfil eskakizuna ataratzeko. Eta orduan jarriko bagendu momentu honetan 22koa, persona hau kalera joango litzateke. Esaten diazu ezin dela jarri 2024ko derrigortasun data bat? Esan deuztina gaitik ez. Eta orduan horregaitik ja, behin prozesua eginda eta opeak ataratzen dugu zanean, orduan jarriko dugu ja data. Agun momentuz, eta hau beste batzutan egin dugunez, orokorrean ondo ikus dezakegu hau, baina derrigortasun tasari gabe ezin diogu baiatzen. Printzipioz, azten dituko gara. Besterik badago? Orduan bozketara pasatuko gara. Aldeko botuak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, eta Elkarrekin Podemos. Kontrakorik? Ez dago, abstentzioak, Alderdi Popularra eta EH Bildu. Beraz, onartuta geratzen da proposamena. Hurrengo puntura joango gara, galdezkeak eta beste gai batzuk, idatziz ez dugu ezebe hartu, ez dakit bapatekorik dagoan ala ez. Amaitutzat emango dugu gaurko batzordea. Eskerrik asko.